Sari banaketa hasi horretik, txalo zaparra ondi bat dauei, egiten ari zireta. Eta txapel honetan, txapela nola izatera, Josua eta Belaunek, Julen eta Suarek jarri txapela, eta urtitzen horretik, txalo zapara galanda, eta bazki gura mesedez, komisioa partizala. Azkez eskatu ez, tota. Ari, launtzailearen, fotografiaren. Bueno, eta etorrizaten duzuri eskerik edo. Viejito, dile al abuelo que venga. Vamos. Puntatzeko denak. Bai. Eso. Oia, tututika nabatu. Baitzen deno, bai? Julen, Suarrikin batera, gaur sorrako desabilloan irabazle. Minuto eta 5 segundoko diferentziakin. Zemuz? Oso borra, bagenek igun harriakin demagun zeigula, alare uste baino guztu baino ez harriakin, punto de bila izan azkenen hasi berri harriakin eta guztatu nahi. Dakio korrika diferentzik hortxe ikusten dituen, parekatu gibileko ziala eta segan hautsi bergen nugu. Segan hasi geha eta, ostras, beraiek uste baino gehien du eta zorionak izan, kristo lan egin du bestek. Hiru probatan oso ondo, bikain biliza dela, lauak ere, Nik uste nuen, segan hasi eta, ostras, jango itxu, baina ez dut kristo lan egin du segan egin. Ia zen, zuek harria jasotzen ez dakit, hasi berriko izango zinaten, ez? Ni bintza bai, suarri pixka da itxu, baina ni bai itxu. Hortan zinaten hori izan dezuna, ez? Pixka, aldura dia, jo? Eta lehenengo plaza harriakin, nerviok, azte osun tensillo pila. Bildurra non hasi eta trakestu nulo gitin hasi eta nervioso gari da harria egun kilo da eta ez bazi baltsatzen horregatzea eta bildurra hori azkenean baina ez ondo batu nahiz eta guztua. Akaso abantaila zuena izan zitzeken, hirugarren proba izatea zuek trabatua zaudeten kirol hortan, edo? Bueno, denetan bete-beti gana jugia egia zen, eta zorionak bai eman Suarriri beki kristolan egin du, azken ni bakarrik ezingo nuen, eta beki kristolan egin du, eta zorionak eman du. Gaur, jendetza bildua, hemen xoxokan, Bai, egia esan kristolan ambienti, hemen korrika gota turmaleta ematen zuen honek. Bai. Eta korrika pasillo batien da kristolan animo eta latza. Herri kirolako zaletasuna eta pizten duten horietako eguna izan dela, ez? Bai, egia esan bai. Egunearrak, hiruak errespetatuko eta baina disfrutatzea. Eki, zerrak azue, Baskari bateo? Baskari hementxea darren bertan, denak biko adela gatzea hemen, eta gaur ja final. Osa, biko adela irabazia galtzaileak eta laguntzaileak guzti? Hala hitzen genuen, eta galdu irabazia lemer genula, xerre gabe eta... Bueno, eskerrik asko. Bueno, Beñat Leria, minutu eta gutxigatik atzetik, baino lanearen dezuela, ez? Ba ez da, bueno, espero genuen. Harri jautzen bentaja eukitzia, geho korrika mantentzia, baina geho ja ikusita igual harri jautzen uste baina bentaja gutxi lortu dut, eta geho ja segan notatu ez da. Espero genuen segan bentaja gehixiokin sartzia, baina, bueno, maila terdikin sartu geha, eta ez da nahiko izan dut ezkenen. Zuen fuertia jo, noski harria jasotzia eta geho segan ez dakit. Entrenatzen da ibiliko zinaten, da... Bai, ni oin dola hilabe da hasi naiz, baina, hori berdina ez da, Julene azken finean harri jautzen oin dola hilabe da hasia. Igual harri jautzen lan gutxi, konpadauta segan hila 20 minutuko lana, harri jautzen berriz 3 minutu terdiko lana, orduan. Harri batzuk gehiago izan bazian, berdin du, hor. Hor, apostu eta bizkate definitzeko garaian ez da larreza ez, kalkulatzea, zenbat, bakoitzan indarrak eta... Hala ez geha zurretik hil, ez da, minutu eta bosten, ila berreta minutu eta bosten difentzia bakarrik ondo, di uste nahiko politia. Juleneko antxe esan du, harrituta, zuek segatze ondo ibilizaten, eta larri ibilidia da, zuen aurretik... Ni berdin esan dugu, baina gatik, ni harrituit, nola azkar jasotuela, harri jatzen, azkar ebilegia, ez da, nien espero, hain azkar bota zituenik, baina, hala izan du, eta gero ja altza maun eusten saiatu geha, baina ez izan du. Igual izan ditek, zuek neko kirolari kompletua zatela, eta kirolo batean hasi, o bestian hasi,
lantxuk nahi jezuela? Bueno, ez gea, ez da harri jaltzaiek izaten duzea, ere mutil handik eta kontrakoan, ez? Eta orduan, nahiko ondo, ez? 3 probak egiteko. Eta ze iritzi gaur hemen bildudan jendetzakin eta sortuan ikusmina egin da? Oso pozik, ez da ikustia plazaz, zenbat jendez betia zeon, da animo guzikin, pozik handile, bat ez da. Berriz errepikatzeko. Baskari eta txostela guen. Bueno, ondo pasaba. Oia, Etxeberria harriak sotzale, edo ez dakit utziak azu, segitzen duzure? Harriak sotzale oia, izango da. Oia, utziak azu, Utzi berri, bi aste hodia, eta izarran zaulen inun lehenengo gara eta azkenengo garean tokauzan da. Oinek xe hausoko festetan daingo joguzia batzuk, baina plazaz plazako amintzat, eta momentu nutzen. Azez edo lata utzi jo, Bueno, faktore asko egon dia ez. Lesiok, karga gehiena izan duenak, eta bueno, ilusioa, gero gogua bezala galduet, eta bueno, nahi ez gaitzio baino hobi izango zara guztia, eta beste lautzen gozatzet, eta hortxe. Ilusioa galdu, esaten duzu, baina alare hemen izantzea gaur, eta gaina Suarri eta Julenen laguntzaile bezala ikusi zaitu. Bai, beak etorri zian, Julen da Suarri bitak, Anaia eta Bitona etorri zian, lagunduko algenen joan izaten, da bueno. Harriak jasotzen batez ere, ez? Horri pixkata hauli biltze zialako. Bai, harri hotzen, Julenek baina ez zuen harri jaso, Suarri lehen ibilitza zeon, orduan eak usteko eta Suarriri kasi apena ez zitzaion eak utzi behar, baina bai, Juleni bai, ez? Berde etorri izan da. Bueno, azkar jarri ez bila bateko preparazio bat izan da, denbora oso gutxi izan da, eta hinduen lan egiteko soriontzekoa eta harri alautzen. Ondo guztituzu, bestia bai, beste esan kontrareioak harri jasotzen. Zenbaten jasoko zuen da, baina gurian nahi etzion ez ere, eta bueno, zerotik anasian mutilu batek aurrindu lan nahitia, zoriontzeko eta esatetzen bezala, geho nire harritu ginen, ze azkarik hasi da, ze ondo induen lana, eta bueno, jendiak aurrik usi honen, zesanik ez. Ezak ere, Telleria tarrake korrika eta segane oso ondo ibilbidea. Azkenean mutiloiek atleta kompletu atzanean, Inda daude, eta harri gautzen baina profesionala dira, eta harri gautzen iteunak beste deportetan aurrik usia demostra biteula, ez? Bitak oso puntako kirolari dira, oso lan hona indue, bakarrik anoixe, segatan kasu hortan tokatu dira, harri gautzen bi profesional, baina beste segatan, ez? Aldia oso txikiatea da bukaeran ikusteko oso zoragarria izan da, eta bueno, larri bilia momentu batzuetan, baina ez. Guztua. Batzuk irazi, beste irazi, azkenean hemen jendetza bildu ala eta zaletasuna pizteko moduko ikuskizuna izan dugu. Bai, eta beste gazte animatzeko ere bai, ez? Gaur ikusia, behin harri jatzu beste mutil bate, zelan egin ditu, da bueno, beste ondoren gotako, beste gazte manda animatzean da, inor lautzi nahi dugu, gaur egongo gure, ez? Bueno, eskerrik asko.